balio du. Milak egiten duten apurbanak, batek egiten duen mila baino. Alde egotetik, alde egitera, ez? Apurban edana da, gentie aktibau, ba... euskeraz, egin bidala. Osea, ez dala euskeri hor eskolan edo... ez dakit nun ez esparrutan gelditu bidan gozaba, zen euskeri dala... bizitxeko era bat esango nuke, ez? Euskaldun izetia esken nien dala, dala hori. Ginen helburua lortu gitu, ba, euskeraz bizigune izetie... euskeraz biziko dan herri baten erakuz lehio, izetie egun idiliko bat euskeraz biziko dan euskal herri batena, ba, dana jai bategaz, aldarekapen egun bategaz. Erabileran kriston, kriston gabezik eta... Asko ba, gaur eguneko eskolak euskaldun du dauz, baina egual kontzintzia falta handiba da. Nik ez dut uste gentien nekatu denik, euskaren aldi itena. Gentiek euskerie hartzen dago, ba, bai, hor da euskerie, euskaldun egara, eta baina realmente ez dut gentiek ez dutzen lamoten benetan euskerie deko ondo. Garantzi. Hor egun egon gogiko goginen egoera baino, askoz be, atxeratu dago goiez. Eta hori nik uste guztien dut, EAeko gizartien, konformismo edo normalizazioen bidien dauela sensazio hori dekola jenti, ez? Durango bera, ba, oso herri erdaldune izen zan bere denboran, aurrera pausuek emon die urte askotan, hor egun ezagutzen, edo ia ezagutzen, ba, aurrera pausuek emon die, baina gaur egun onino Durango kalietan lan munduen eta bizitzan orokorrien, ba, erabilera oso bajue da, ez da? Gasterizen artean, ba, natural jente asko daki euskeraz, baina ba, ez da entzuten eta ba, ez da erabiltzen horoko horrean, ez. Tuko dide formula, jentie engantxetako edo jentie erakartzeko. Gustat, bai oindala bi urte Baionan ametsar zaio zen berbak esaten zaiela herri hau euskeraz pentsauko gu, edo ez da izango euskal herrize. Eta aurten Lore Agirrek esan dakue, ba, nik uste mugarri batzu diela, ba, etorkizuneak. Korrikaia aspalditik, ba, agero eta gehiago ikusten da, ba, ja, herrizek berien jaben ekimen badala. Ja, gaur egun korrika oso errotute dago gizartean. Eta ba, aurten gainera bereziki korrika, igual historiako korrika arrakastatxuna izen da, parte hartze oso handize eukin jau, bai Durangaldien da Euskal Herri zen. Eta gainera kontuten hartu bida leku batzutan eurizegaz, edurregaz, eta egoera klimatologiko ez oso gokizegaz pasau zela, eta landa guzti ba, historiako arrakastatxuna izen zela. Korrika datorrela ikusten dugunean, ba, no, sentitzen dugu, ez, ba, subidoi bat, ez dakit. Gogo bat parte hartzeko, gogo bat ikusten da herri gogue ikusten da, eta nik uste dut Euskal Herri zen herri goguen biherra gogula.